Laneratze aktiborako eskubidea, hori da Gemma Zabaletak gaur goizean hasiera eman dio mintegiaren izena. Honetan, diru sarrerak bermatzeko errenta legearen erreformari buruz hitz egiteko parada egongo da. Honetaz gain, etorkizunean Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak enpleguarekin lotuta egongo den gizarte prestazio hori kudeatuko duenez, lanbidearen egoeraren inguruan ere eztabaidatzeko aukera da mintegia. Zabaletak azaldu duenez, erreformaren ardatz nagusia, prestazioa berrantolatzea da. Enplegua gatiko aktibazioa sistema bidezkoago, solidarioago eta iraunkorrago bilatuko duen eredu batean, hain zuzen ere.